Arratsaldeon, ze mozao? Ondo nitxeon, aurrekoan musika plazako erremeian ikusi ninen. Taldia ona unan, baino jantzi eta postura horiekin rockero antzez itxikaten. Arrazoi dakan, baino igual hori den erakutsi nahi zinena. Aia, datzen foto bat, Saraston dartzak izola ipila bat itziztan. Baina gaur errekin pixka falta da, ez da zirkoa izpolita. Bueno, Photoshop pixkat y lo solucionamos todo. Egia, vale. Ikusi ditu nuengo gaztiak. Behaik izango zinean bezala, baldin balin peor. Bai, zenbat aldatu ditun garaia gutxikian ginenetik. Ungo gaitu izatea euskara galtzen nahi dituala. Hori den, guazen ba. Perdona, ¿sabéis que esas vistas no se encuentran en cualquier lado? Yo os recomendaría apagar el teléfono y disfrutarlas. Ondo zuen aldinat? Usten jat baietz. Barkatu, baino guzara ustarra geha. Ba, hizkuntzarekin ez inema ematen. Ba, guzara ustar peto-petua geha ba. Bazara zorrak edo euskaldunak izateko kastin bat egongo alitz, etzen hemen probako. Hostiak ezetz, probau nahi! Guzara ustarra gaitun eta arnazune bateko sentitze gaitun, egunerako eta zunean euskara zitzeiten jalako. Eta euskara gu etxiak zentitzea itein da behaga bezakigu nola biziko gituan. Bueno, ez dakit amonek zan duen, baina gu azkenean euskalduna geha, gure egunerkotasunean euskara zitute deu. Eta, bueno, familian, lagunakin, kalian, ikastolan, denean euskara zitute deu, azkenean euskara guretzako oso hizkuntza polita eta berezia da. Egia batzutan erderakada batzu sartu dugula, baina ikuste eta gure generazioan zako nahi dugula, hola. Euskara gatik naiteko prez gaude! Ezberdina asko zeuden. Adibidez, holko portuguetorei moia deitzeio. Eta baino kantzilai, txaparroa itzeio. Eta guk ez dugu esaten busti-bustia gaudela, guk esaten mela-mela ina gaudela. Bueno, guk uste du kastina pasada deula, Zuek zuzte zue. Aio, pelaio!